Ameslarien banda. Betaurrekoak ahoan. Ea hurrengo asmatzen dugun. Entzun ondo, auskalo. Zuloz josita nago, baina ura gordetzen dut inork baino gehiago. Ze izangote da? Auskalo! Niri ere ez zaite zer bururatzen. Zuloz josita nago, baina ura gordetzen dut inork baino gehiago. Sarea da, seguru. Baita zera ere. Sarea zuloz josita dago, baina ez du urik gordetzen. Orduan gaizki dago. Nola gordeko du ura zuloz josita? Ez du zentzurik. Belakia! Jakina! Belakia zuloz josita dago, baina ura gordetzen du inork baino gehiago. Auskalo! Ura gordetzen du inork baino gehiago. Alarma! Goazen amesgailura! Auskalo! Auskalo, ametsa konpondu bezain laster, igarkizunekin jarraituko dugu. Uste baino zailagoak dira. Hobe zenukete odei ardien ikuilua garbitu, igarkizunekin denbora galtzen ibili beharrean. Ez da denbora galtzea baizera. Burua, muskulua da. Entrenamendua behar du, besoek edo hankek bezalaxe. Auskalo! Zuen buruek behar dutena ez da gimnasio bat. Lelokeria kalbo batera uztea baizik. Isildu eta erne pantailari. Ikus dezagun. Kikili salda! Uste dut amesgailua ondatu egin dela. Ez da posible. Utzi niri. Belarri bat, lore bat usnatzen. Begi batzuk tututxo batekin laranja zukua edaten. Sudur bat aurikularrak jantzita. Eta aho bat betaurrekoekin. Hau bai igarkizun zaila. Auskalo! Auskalo, esan dizuet lelokeriak usteko. Baizera! Auskalok badaki zer gertatzen zaion ametxeko umetxoari. Ahoa, begiak, belarriak eta sudurra nahastu egin ditu. Eta ez daki zertarako balio duen bakoitzak. Badaki, baina elkarrekin nahastu egin ditu. Lo! Noski, zoaz lemara eta hurbildu ametxen ontzia. Auskalo, zuk bilatu zerbait altxorkutxan. Agudo! Ara? Heldu gara umearen ametxen odeira! Laranja zukua begiekin edaten. Begiak bi laranja bezala jarriko zaizkio. Ez, guk laguntzen badiogu. Auskalo, zer topatu duzu altxorkutxan? Auskalo! Ispilutxo bat baino ez? Ispilutxo soil bat baino askoz gehiago da. Ispilu horretan islatzen diren gauzek euren burua dagokiena egiten ikusten dute. Berez, egin beharko luketen horixe egiten hain zuzen. Primeran etorriko zaigu, auskalo. Auskalo! Baizera, hartu ispilutxoa eta erakutsi begiei. Ikusiko duzu ze gertatzen den. Zuek begiak zarete eta ikusteko balio duzue. Primeran, auskalo, zure txanda. Auskalo! Nyan, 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 nyan. Aus! Ahoak jateko, edateko eta mintzatzeko balio du. Eta musuak emateko. Auskalo! Musuak emateko ere bai. Eta sudurrak usnatzeko eta arna sartzeko balio du. Eta belarriak entzuteko. Eta betaurrekoei eusteko behar den kasuan. Ametsa konpontzen amaitzeko prest gaude. Abestu dezagun denok batera. Ados, baina igarkizunak hainbeste gustatzen zaizkizuenez, igarkizuna bestia egingo dugu. Auskalo!
Ahoa belarria, sudurra begia, laurek osatzen dute gure aurpegia. Sudurraren gainean, bileiotxo polit, haiekin ingurua ikus dezaketik. Zer dira? Begiak? Bai! Beste bat! Bi begien azpian dena duzna gai, usain goxoak eta puzkerrak ere bai. Zer da? Sudurra? Bai, beste bat. Aurpegi alboetan bi antena modu, hitz politak haiekin entzuten ditugu. Zer dira? Belarriak! Bai? Urrengoa! Balio diateko eta edateko, ta maite ditudanei mutxu emateko. Zer da? Ahoa. Bai! Mua! Ongi! Ahoa belarria, sudurra begia, laurek osatzen dute gure aurpegia, laurek osatzen dute gure aurpegia. Primeran, umea goxo-goxo dago lotan. Auskalo, jarraituko dugu igarkizunak asmatzen. Nik esango dizuet bat ez duzuena asmatuko. Auskalo? Baietz asmatu. Bota! Entzun, betetzen banauzu, desagertu egiten naiz. Zer da? Auskalo. Hori oso erraza da. Zer da ba? Zuloa! Zuloa betetzen baduzu, desagertu egiten da. Ez ba, ez da zuloa. Ez da zuloa? Oh, eta zer da ba? Ametsa. Ametsa!